ikusten duzun bizi dugun aro hau? Ematen du ziurgabetasuna gailentzen ari dena edo dakit nola ikusten duzun zuk? Nik esango nuke eraldaketen aro batean gaudela. Atarian gaudelako edo aurrez aurre ditugulako eraldaketa digitala, transizio ekologikoa, ekonomia bera ere aldatzen ikusi dugu. Lehen aipatu duzu krisia hitzea. Nik esango nuke krisia dela azken batean energia bezala, ezta? Energia ez dela esortzen, ez da bukatzen ere, baizik eta eraldatu duten dela. Kasu honetan, krisi batetik etorri egin 2008an... Ematen duela ez duela amaitu, ez dela amaitu, ez? Etengabeko krisi batean, hasia baten krisi finantziario izan zana, gero zor publikoaren krisi izan zana, gero koronavirusaren pandemia etorri izan, eta ostera be krisia ekarri zigun, orduan, ohitu gara etengabe zuek aipatzen zenuen ziurgabetasun egoera hortan bizitzen, ezta? Baina oroar ikusita edo fokoa beste ematen jarrita, nik esango nuke ikusi dugula zelan orain arte saldu ziguten eredu perfektu hori, globalizazioaren engranaje perfektu hori, engranaje hortan ale txiki bat jarri denean, Suezeko kanalean itsasontzi batek talka egin zuelako edo pandemia bat etorri delako, hain ondo zijoan hori pikutara joan da nolabait esateko, ezta? Eta batean medikamentuak lortzeko arazoak izan ditugu, ohartu gara Europan bertan ibuprofenorik ez genuela, ez genuela ekoizten, maskariak lortzeko arazoak izan genituela, eta hainbat gauza, hainbat hornidurakate pikutara joan zirela, ezta? Orduan, honek erakutsi dugu ipuinan bezala enperadorea biluzik zegoela, ezta? Gure sistemak hain zoriontzua eta hain perfektua zen sistema horrek arrakala asko bazituela. Beste kezka handi bat ere, suposatzen dute, txap ikusten duten askorentzat ere, Euriborra bere bada, ez? Eta suposatzen dut hor ere, ez dakit, gonazko bidea jarraituko duen, jakiterik dagoen ere, ez? Ez dakit. Bueno, horren aurreratu izaten da, Euriborraren kurbak, ematen du urtebeteko Euriborra, normalean jendeak hipoteka negoziatzeko orduan edo errebisatzeko orduan hartzen duen indizea, baina baita ere 2, 3 eta 4 urtelako Euriborra, hau da. Merkatuak ze espero duen urrengo urtetan Euriborrak egitea, ezta? Eta hor, gehiegizko tasa izango ditzateke ehuneko 3,5, 3,60, eta momentu honetan 3,33an dago, esan. Ez da espero askoz gehiago igotzea. Zeren arabera dago hori, inflazioak zelako portora daukan. Ikusten egara zelan inflazioa, behintzat Espainian, beranzko bidea hartu duen, kontua da Europako Banku Zentralak tasak, moneta politika, hau da, interesasak finkatzeko orduan, Europa osoko inflazio datu hartzen duela eta Europan asko saltuagoa da. Baina Europan beha apurka jaisten hasi da. Beraz, litekena da, Christine Lagarde, Europako Banku Zentraleko presidenteak dagoeneko esan du ondino igoera gehiago ongo direla, galderaz da noiz arte baizik eta zenbaterakoak. Duela hilabete batzuk aurre ikusten zen, urrengo bileran 75 puntu igoko zituela zentralak, dagoeneko jasite dute 50 eta agian 25. Orduan, igoera gehiago ongo dira pai, baina bajuagoak. Eta bortitzak. Hoi da, dena dela ez dugu astu behar, Euriborraren historia begiratzen badin badugu, batazbesteko tasa 1,80, 1,2 inguruan egon dela. Beraz, orain arte izan dugun Euribor negatibo eta zerotako tasa horiek ez dira realak, 1,3 eta piku ere gehiagizkoa da, baina batazbestekoa 1,2koa da, beraz, igual agian interesik gabe bizitzera ohitu gara eta hori betzen erreala. Eta aukera? Egoera honek ere aukeraren batek eman beharko digu, ez? Nik bete dingot aukera dela uhartzeko lehen esan duan, ez da? Gu garela ekonomia eragileak, ekonomia beste batzuen esku utzi dugula eta guk ere aldugula gure eguneroko erabakiekin moldatu eragin, eta jendeak konstiente izatea ekonomia ez dela, edo merkatuak ez dira hor dauzen batzuk, baizik eta guk ere badugula zer egin, orduan jendea pizteko aukera ere badago. Aukera ere transizio ekologikoa, eraldaketa teknologikoa eta transizio ekologikoan ohartzea, ekonomikoki ere larrialdi klimatikoak ondorio asko izan dituela, eta lehorteak eta horiek ere prestaren egiten dutela. Orduan atzean... Ekonomian zuzenean, osasunean ere, baina baita ere. Horregatik dinot, igual aukera bezala da ohartzea horrelatzen dugula. Sistema honek arrakala asko dituela eta guga aldatu behar dituztenak, aldatu behar ditugunak.